urtero nahiko pozik bukatzen dugu eta aurten oso pozik. Eguraldia lagun beste urte batez ere, beraz alde horretatik oso ondo eta oso pozik. Eta gainera uste dugu aurtengo parte hartzailea handitu egin dela eta gainera internazional bihurtzen ari garela. Ohaiotik jendea edo kuadriatxo bat etorri zaigu, Suitzako pare bat ere izan ditugu apuntatuta, beraz alde horretatik oso pozik. Aurten uste dugu Latzozan egondako giroa ezin hobea izan dela, urterik eta jende gehienigo den urtea izan da, beraz txapo. Aurten aldarrikapen birekin egin dugula azterketa, irteeran Laudioko Mageraz langilei elkartasun adierazi nahi izan diegu eta argazki bat atera dugu haien pankartarekin eta haiekin batera. Eta hemen helmugan balkoi batean Palestinako banderola handi bat ere ipini dugu, Palestinan gertatzen ari den genozidioa eta sarraski guztia denuntziatzeko.